Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon dizuela iritsi da ostirala eta epaileek iragarri dituzten neurri berriak itxiera perimetrala eta etxeratzea agindua bertan behera utzi ditu Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak. Epaileak erabaki du Jaurlaritzak ez duela eskumenik herritarren mugikortasuna mugatzeko, behin alarma egoeraren legea indargabetu ostean. Urkulluren nahiak ez dira bete. Pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Jaurlaritzaren labi batzordeak orain du bilera 4:00 eta horretan erabakiko du bere asmoak nola egokitu. Ea ze aurpegiarekin ateratzen den Urkullu. Bueno, Urkullu beti poker aurpegiarekin. Pokerra ipatu duzunez, bakizu ez ere egin dezakegun ostirala dela ospatzeko, poker partida bat jokatu? Venga, banatu karta sorta. Bale, baina arauak ezagutzen dituzue? Bueno, gutxi gora bera, baina saiatzen ez bagara ez dugu ikasiko. Bale. Bueno, gure kartak gainera oso bereziak dira, Bigarren kafekoa poker karta sorta. 52 karta ditu, baina bi komodin eduki beharrean askoz gehiago dauzkago hemen. Eta ez du pika diamante bihotze edo irustarik, Orduan, nola demontre jokatuko dugu partida? Zu lasai Inigo, ikusiko duzu. Hasi baino lehen musika pixka bat behar dugu. Jarri pokerrari buruzko abesti bat eta bitartean nik banatuko ditut kartak. Bale. Y la bohemia sigue aburrida de pena. Suena la radio enferma, los chinos se lo juegan al póker. Ei, banoa, a ber, bost fitxa jarri nahi ditut nire gaurko zemirideak zurea baino potenteagoak direlako. Ikuste ditut zure bost fitxak, Mai. Nik ere ikusten ditut eta bost fitxa horiek eta beste bost fitxa ipini nahi ditut. Nik ikuste ditut. Baita nik ere. Az ezagun gaurko efemeriden pokerra. Hasi da Giokoa! Cuerpo a tierra, luz y gas, hambre para la nevera. Ez duzu ezinestuko, baina hirukoa daukat. Balio bereko hiru karta? Bai, Beethoven, Brahms eta Tchaikovsky. Esan dizuet nire kartak potenteak zirela. Horregatik 3 konposatzaile hauen bertsio heavyak ekarri ditut. Bueno. Lehenengoa Brahms eta bere sehaska kanta, Lullaby. Gora Brahms! Bai jauna, ondo justifikatuta gainera, gaurko egunez jaio zen Johannes Brahms, musika romantikoko konpositore alemaniarra. Askok Brahms Beethovenen ondoren gotzat hartu dute eta bere lehenbiziko sinfoniari Beethovenen 10. sinfonia ez izena eman zioten. Ikusten potentea, Hor nere hirukoteko lehen karta. Eta bigarrena zuk aipatu duzun Beethoven bera! Mila 1924ko maiatzaren 7. Hau da, gaurko egunez, Beethovenek bere 9. sinfonia estreinatu zuen Bienan. Oso ondo, Mai, baina hirukotea osatzeko bat falta zaizu. Titit, banoa! 3. Tchaikovsky da! Gaurko egunez jaio zen Piotr Ilyich Tchaikovsky Errusiar imperio. Musikagilea egin izan zen, erromantizismo garaikoa. Baleterako egin zituen lanak dira ezagunenak. Beltxargen aintzira, Loti ederra eta Intxaur auskailua. Goazen Beltxargen aintzirarekin. Potente.
ze ona mai, baina ez dituzun nere kartak ikusi. Nik eskaiera daukat. Baizea. Eskailera? Benetan? Bai, Erakutsi. bueno, eskaiera eta zen olako eskaiera. Edo hobe esan da, zen olako elegantzia eskaiera jeisten. Ai. Gaurko egunez, 1919an jaio zen Eva Duarte de Perón, Evita. Oh, Don't cry Evita. for me, Argentina. The truth is, I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. Gogor hasi duzu partida, Aber nola gaindetzen dugun, hau. Panik errez, eskutan dakatanen ez da gutxio. Kolorea. Baizea, ala, Ze kolorea, magenta, zian edo pistatxo? Kolorea. Ez. More kolorea. Bi emakume puska jaio zirelako gaurko egunez. 1758an, Olympe de Gouges idazle eta filosofo frantziarra, eta 1937an, Domitila Barrios de Txungara langile eta aktivista boliviarra. Ondo jokatua. Olympe de Gouges, Frantziako iraultzan parte hartu zuen emakume feministetako bat izan zen. Biltzar Nazionalak gizonaren eta herritarren eskubideen adierazpena onartu zuen. 1789an, emakumezkoak barne hartu gabe. Horregatik, Gougesek besteak beste emakumearen eta emakumezko herritarren eskubideen adierazpena idatzi zuen. Sexu biek eskubide berberak izan zitzaten. Eskubide horiek zabaltzeko eta ezagutarazteko hainbat ekintza egin zituzten eta horregatik Robespierrek arriskutsutzat hartu zuen eta ejekutatzeko agindu eman zuen. 1783an gillotinaz hil zuten beste emakume askorekin batera. Don't say I can't go with other boys. And don't tell me what to do. Don't tell me what to say. And please when I go. Eta more kolorea osatzen duen bestea, Domitila Barrios, Boliviako feminismoaren buruzagi nabarmena izan zen. Familia xume batean jaio zen, eta horregatik, bere herrialdeko mehatzariek jasandako sufrimenduari buruzko testigantza ugari eman zituen. Ezaguna egin zen René Barrientos Ortuño eta Hugo Banzer Suarezen diktaduren aurkako borroka baketsuagatik. Pero ¿qué pasa cuando las mujeres de los mineros nos organizamos nosotros? ¿Y qué pasa cuando nosotros reclamamos por mejores condiciones de vida para nuestros esposos, para nuestros hijos? ¿Qué pasa con esos? Entonces nosotros somos encarcelados, torturados. Ahí sí hay igualdad para el hombre y para la mujer. Eta zuk inigo? Ze karta dituzun zuk? Nik uste dut bikotea daukala bakarrik. Gaur bi ipuin kontrarien urtebetetzeguna da, gogoratu. Nereariz Navarreta eta Maider Galarza. Zorionak ipuin kontralarik. Zorionak biei, baina ez daukat bikotea, nik fulla daukat. Irratia beti a full. Gora Errusia! Wow. I turned up the radio. I can't hear it. When I got to the house and I called you out, I could tell that you had been crying. It's that same song on the radio that makes me sad. Argi dago zein diren zure kartak inigo. 1885an Alexander Stepanovich Popovek irrati errezeptorea aurkeztu zuen Errusian. 5 kilometroko distantziara zegoen barku batetik transmititzen zuenean. Horregatik gaur ospatzen da irratiaren eguna Errusian. Irrati eguna Errusian? Jo, Inigo, labanka gana, Itxoin, zenik, komodinak ere baitut. Komodinak? Gaur gurekin izango dira Kontxita eta Marimi, edo zinkarta bino garrantzitsuagoa gure amonak. Eta aktore, humorista eta artista puska den Andoni Agirre Gomez Kortaren bisita izango dugu ere! Wow! Eta, musika pixka bat astea amaitzeko, Sara Azurzak gaur aurkeztu du Ez Oildu singela eta berarekin hitz egingo dugu.
Eta Lezaunan Limusinek ere single aurkeztu dute. Hori ere entzungo dugu gaurkoan, eta Jaime Artetxe Limusinekin hitz egiteko aukera izango dugu. Badakizu ekipo, gu bai garela poker de ases. Ona, Amaia, Goiuri, Inigo eta Amai, repoker! Gorde karta sorta eta hasi saioakin, ez da? Benetako partida orain hasten da. Zesango dizugu entzule, gaur pres garela zuekin gozatzeko, ongi etorri guztioi, bigarren kafera maiatzak 7 ditu gaur, eta ostirala da. Prestatu zuen koreografiak. Hop! Zuekin jaun Andreok faltan bota duzue eta baita guk ere, baina dagoeneko bueltan da, kasko bat ola alde batera jarri eta bada espada belarriak zaintzeko, ze otitis redinekin izan du alako amodio historioa eta ziri onde doko zebeien ibili da azken egun hauetan, baina dagoeneko gurean da. Amaia Resende Giluz, ongi etorri bigarren kafera! Kaixo, kaixo! Berak ez du inoiz utxe egiten, behintzat gure hitzorduari. Edo oraingoz ez du inoiz utxe egin, Hau bai lankide fina. Eguzkitako betarrekoa jarri dituzte gaur eguzkitan bazkaltzen pixka bat erre eginda. Baina hala eta guztiz ere distiratxu dator. Goiuri Ezeiz Arandi, arratsaldeon! Arrastion! Eta horrek zuzenare egingo dugu bat jaun Andreok, Italiako giroa abitzear da eta gorko erlojupekoaren atarian prestako dagoeneko lasterketa jarraituko duen bigarren mototik Mai Rossetti Gorostiaga. Mai aurrea! Arratxalean Dolomitetatik jeisten biharazten dalako Giro d'Italia eta justo gaur urteak bakizuenok betetzen duen Paolo Sabolderi, Il Falco, bi aldiz irabazi zituela Italiarreko Giroa! Baizketan ari zitzaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 207 ditu jaun Andreok, 207, ez bat gehiago eta ez bat gutxiago. Arratsaldeak 4:13 maiatzak 7, gu hemen 4. Eta iskinean eserita eta saioan zuten gaurko gonbidatuetako bat, 5 eta laizter gonbidatu gehiago telefonoaren bestaldean hemen zuzenean eta gu prest zuekin gozatzeko, beraz plazer baduzue. Ongi etorrek izan zaitezte, bigarren kafera. Sometimes I just can't take it. Sometimes I just can't take it, and it isn't alright. I'm not gonna make it, and I think my shoes untied. I'm like a broken record. I'm like a broken record, and I'm not playing right. Just cynical, they kill me. Mai Gorostiaga Pozo jauna, zein da zure maite duta? Jo, nik maite dut, beida, oroitzapen konkretu batzuk. Ui ba. A ber, esplikatzen naiz. Justo gaur Andoni Agirgomezkorta dator, eta horrekin batera, hasi ginenean, kastin eta juten eta horreko gauzak egiten, izan genuen, abentura batzuk elkarrekin beste lagunekin, esate bateako Kike Diguri edo Juantxorekin edo, eta etorri zezkit, paten horrelako oroimenak, goain dela 20 urtekok edo, eta ez dakit, jarri zitzaizkidan hilek txentxe, hasin oi purdi, eta esan ze polita horrelako oroimenak, benetako lagunak, naiz eta azken urtetan gutxi ikusi beti hortxe daudela. Eta oroimen horiek asko maite ditut. Nik maite duta enaukan pres, baina zuriari helduta maite ditut oroitzapenak batez ere desmitifikatzeko bali dutenean. Eta zuk aipatu duzu Paolo Saboldelli, zapelatza edo Il Halcón bezala ezagutua. Eta bazuena ikaragarrizko fama, ziklista bezala, maldan bera, txirrindulari ikaragarri trebea zelakoan. Eta Italiako giroa abiatzear den honetan, gogorarazi diazu Italiako giroan izan genuela ziklista euskaldun bat, irabazetik oso gertu, eta Abraham Olano izan zen ura. Eta esan beharra daukat, Abraham Olano igual etzela munduko ziklista onena izan,
denbora guztian behintzat, ze momentu batzutan izan zen, eta munduko txapeldun izan genuen oso gutxik ez bezala. Baina Bran Olano maldan bera etzuen inor gaiendu. Eta Paolo Saboldeliri Italiako giroko etapa batean, Olanok, Jan Hruskak eta Jose Azebedok lagunduta 11 eroski taldearen izenpean 2 minutu eta piko gendu zizkioten Saboldeliri maldan bera eta harrapat etapa muga marrara zijoan hor. Beraz, hemen zepelatzik ausartena eta trebena Abraham Olano izan da, eta Paolo Saboldelik Italiako giro pare bat irabazi zituen. Por cierto, Acevedo euskeraz Gorostiaga. Goiuri ezei zarandia zein da zure maite duta? Kontraesanak. Kontraesanak, hai. Duela urte bete, Urkulluk Pedro Sánchezi eskatu zion alarma egoera bertan bera uzteko. Justu, Jak duela urte bete. Eta barkatu, eta Pedro Sánchezek zesan zion Goiuri? 2008ko maiatzen. Zesan zion Pedro Sánchezek? Ez. Eta Urkulluk? Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Eta guain, Urkulluk nahizun alarma egoera luzatzea eta Pedro Sánchezek esan dio Ez. no. Eta Urkulluk? Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Esa rabia. Horregatik kontraesanak maite ditut. Eta guk horrela abiatu nahi dugu gaur ostirala maiatzak 7ko saio hau energia guztiarekin, indar guztiarekin eta horrexegatik kanto ari gara entzuten. Amaia Resende Gilu, zein azure maite duta? Ba, besti hau. Aha! Coldplayek atzo, ez dakit zehazki izan zen atzo, gaur... Bai, zen munduko ordutegiekin ez errexaz. Hori da, baina, bueno, gaur esan... Are gehiago, ze aurkeztu dute nazioarteko espazion ontzi, nola ditzen da? Bai. Espaziontzi. Espaziontzi, nazioarteko estazion internacional de espazio. Mir. Bai, Nir. X. Hor aurkeztu dute. Errusiako irrati eguna da, Mir esango dugu. Ba hori. Aurkeztu dute abesti berri hau, Higher Power. Uste eta ipatu izan detela, Coldplayen zalea naizela, eta maite dut abesti hau, maite dut. Naiz eta bideoklipa ez zain beste. Baina zutzako iraganeko talde bada, ez? Bai, hori da. Ba, hautxe da Coldplayek orkestu den High Power eta gu energia horrekin eta High Power guzti horrekin goaz gaurko saioa abiatzeran laizter Nake Fuseak edo Fake Newsak edo ez dakit zer dakarren gaur gure Rosetti, gure ikertzaile, okertzaile Mai Gorostiaga pozo. Hands up shaking just to let you know now you've got a higher power. You got me singing every second, dancing every hour. Oh yeah, you've got a higher power. You once in any lifetime. I'm going a million miles an hour. When for so long I've been down on my knees in your Eta zuek esateko zerbait baduzue, badakizue gure streamingaren chatean idazteko aukera baduzuela, baina baita WhatsApp eta Telegram bitartez 688 zazpibi 5 telefonoan. 688 zazpibi 5 Bertan WhatsApp, Telegram dena dago. Eta esan Goiuri, barkatu? Eta Leicester Twitterreko Spacesen. Ui. Dala Twitterreko ezagit, erabilera berria 600 baino 600dik gorako jarraitzaileak dituzten kontuentzat eta gur txortxo gaude. Ba, jarri gaitzazu. Bakizue goen dela urte bete zein izan zen, hautatua urteko Twitteroa izateko? Andoni Agrego Ezkorta! Egiten? Benetan? Ui. Gero galetu behar diogu horren inguruan. Baina, kontatuko digo. saioa abiatu beharko dugu, ezta? Ba, esan dakoa. Guazen. Dagoeneko gure espaziontzien bazarete, ondo, eta sartu ez bazarete, azken deia, gure bideian murgiltzeko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bost, lau, iru, bi, bat, 0.
Baikonur. Ja, ezta? Ja está. Next Fuse. Ze pasatzen da? Zer dezu mai? Baikonur basearekin konektatu nahi dut, gaur ez dekonektatuko Cabo de Cañabralekin, zeren Errusian irratieguna da. Eta horregatik joko dut. Hey, Sigi Sputnik, Love Missile, F1, Amaika. Next Fuse. Bueno, badakizue Nate Fuseetan maiek hartzen ditula fake newsak, gezurretazko berriak, eta buelta ematen dira. Nate Fuse bihurtzen ditu. Eta gara, honek esan nahi du, egia dela, ez, esan nahi du, gezurra dela, ez da ere, egi guztia dela, ez, gezurraren atzean egirik badagoela, ba, kaso bai, oso interpretazio libreko espazioa dugu, ostiralero, munduko egiaren erakundeak babesten duen Nate Fuse. Baina bakizu zen? Zer? Oso litekeena da egia izatea. Next Fuse. Sigi Sputnik. A ber, justo gaur gainera, nator, argitzeko pixka bat zein da diferentzia Nate Fuse eta fake newsen artekoa. Vale. Ondo dago? Claro, zeren askotan, fake news argi dago, ez da, notitzi faltsu bat, egi bezalakoa saltzen digutela. Eta Nate Fuse da justo kontrakoa, denok dakigu gezurra dela, baina horrek ez du esan nahi barruan egiren bat dagoela. Edo ez dagoela, bai. Eta ni astero bezala, okerketa lanean ibili naiz, eta ikerrez banago. Esplikatiko dizuet, entzun duzue azken egunetan koete txinatarrarena? Huix! Falta zana. Bai? Amatxo maitia. Orbitan dagoela, eroriko dela, ez dakit zer, ez dakit... Eta harrapatzen bazaitu. Bai, eta nire auzoan amarotzen ez daukagu aldizkari egunerokoa edo. Oraindik. Bestela agertuko, oraindik. Badaukagu aldizkari, baina urtean bostale. Eguneroko oraindik ez dago. Eguneroko oraindik ez, baina bestela agertuko zen como amarotzen eroriko dala koete hori, ez? Porque azken egunetan izan dira... Nate Fuse. Guain dela 2 aste adibidez, Nate Fusea bota genuen hemen, bigarren kafean, esaten gutxak gora bera gezurra argi bat, ez? Adibidez, izarrusoak ez direla existitzen, dire koete zahar zatitxoak direla, orbitan daudela, eta erortzen direla. Eta horregatik ikusten dugu, meteoro ekaitza horiek, edo izarruso horiek. Bueno, esan zen digun, ikusten genuena azken finean zaborra zala. Bai, hoi da, zabor espaziala edo, gezurra da, baina horrek ez du esan nahi hor barruan egi bat dagoela, zeren zatarra asko eta zabor asko dagoela orbitan, ez? Bale, Guen guazen beste punta, guen argituko dugu zer dan fake news bat. Eta adibidez, behidatzen baduzue atzoko La Razón titularra, ez dakit streamingen bidez ikusi dezakezuela. A ver... Porque albiste hau benetako bezala saltzen da. Atzo La Razonen titularra zan. Alerta en Madrid. Un cohete chino fuera de control podría caer sobre la ciudad en los próximos días. Eta barra un letra chiquiekin, verán, desde el Partido Comunista Chino se asegura que no hay peligro entre comillas y que todo obedece a la exageración occidental de la amenaza china entre comillas ere. O sea, esaten dute ziur eroriko dela Madrilen edo bestela ez dakit komunisten konplot bat dela kuetearena justo Madrilen erortzeko. Okerketa lanean ibili, 40 paralelotik 40 paralelora, espazio hortan igual erortzen dela. 180 itxasoa da. Agian zatitxoren bat erortzen da hiri baten edo poblazio dagoen leku batean, baina horrek ez du esan nahi Madrilen, ez dakit, falta zeona Moncloan jetxiko dela zartzuela. Ez dakit. Horregatik hortxe dago diferentzia Nate Fuse eta fake newsen artean. En fin, batzuk La Razón irakurtzen jarraituko dute, eta beste askok irakurtzen jarraitzeko arrazoiak izango ditugu. Egia, ala gezurra, begien artean, sudurra! Kontakatio. Konta. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Kala,
Eta gu Jaun Andreok aurrera egin behar dugu arratsaldeko 4:25 zuzenean Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafean eta segituan aurkeztu behar dizuegu Lezon and Limousine. Gaur jaio edo behintzat gaur argia ikusi duen proiektu berria. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bai, jaio da, edo esan da bezala, jaioa kaso lentxeago jaio da, gaur argia ikusi du. Proiektu berria Euskal Herrian, ez da berria, bera osatzen duten kideen ibilbideari erreparatzen badiegu. Lezon and Limousinen atzean Ricardo Lezon, Makenrobeko abeslari eta kantugile nagusia, eta Jaime Artetxe Limousine, bere bidean Jou Larreina, Tulsa edo Makenro bera bezalako proiektuak dituen musikaria. Bueno, elkarlanan hasi ziren, duela bizpairu, 4 urte, Aizkorri izeneko proiektuarekin lanean zebiltzala, eta azkenean pandemiak atzeratu badu ere, Lezon and Limousine honek gaur argia ikusi du, eta guk segituan entzungo dugu euren aurrerapen singela, baina lehenago, bere kidetako bati, Jaime Artetxe Limousine egin genion tartea, bigarren kafean. Jaime, arratsaldeon, eta ongitorri. Arratsaldeon Inigo eta konpainia. Ongitorri. Gu ondo, eta zuek ere pentsatzen dut zoriontsu, ez? Horrelako proiektu batek argi ikusten duenean beti dago hor ilusio kontenitu bat, gogo bat, eta jendeari bidali entzun, feedbacka jasotzeko gogo hori, eta pentsatzen dut pozik zaudetela, ez azkenean atera delako. Bai, pozik, urduri, eta uste inoiz ez dezela hau normala, ez dela, osasenet, que no te acostumbras. O sea, beti berria izango bezala, así que pozik bai. Aizu, baina hoi duna da, Oitzen balin bazea, magia galtzen du. Ez? Oitzen balin bazara ilusio horri, ez bai? Beti berri bezala sentitzen. Ez balin bazea urduri jartzen. Ja, hoi egia da, bai. Bueno, aipatu dugu hor, Ricardo Lezon eta biok elkartu zaretela proiektu hontan, Lezon and Limousine izeneko proiektu hontan, baina bion arteko elkarlana ez da berria, Jaime, ze batez ere McEnroen, bada denbora bat, elkarrekin lanean, produkzioan, zu bertan teklak jotzen aritu zara bereziki, bada ez, dagoneko ibilbideat elkarrekin, azkenean proiektu honetan amaitu duena, ez? Bai, oin dela espaldi gara lagunak, eta bai, ginen gira baten jotzen elkarrik, eta akustiko asko dentzean, eta akustikoak bion arten egiten genitun, eta igual hotelan edo loa, azten ginean abesti berriak egiten, eta hau baten esan ziren Ricardo, abesti honei zerbaitin bai oso, koiztu berria zu abesti bat, eta hasi ginean horrela alo tonto, eta gero abesti berria egin genuen, gero beste bat, eta gero azken esan genuen, hombre, igual hau proiektu berri bat izan bar da. Eta horregatik hasi izan Lezon and Limousineko proiekta. Nolako izan da lanketa prozesua, ze badakite kosta zaizuela, getxokoa da Ricardo, zu Tolosarra izaki Donostian bizizara duela denboratxo bat, baina 15 eta Gipuzkoa eta Bizkaiako muga horrek banatu zaituzte azken urte honetan, eta ez da erresa izan elkarrekin bildu eta guzti hau jostea, ez? Nolako izan da prozesua, eta ze ardura hartu dituzue bakoitzak proiektu berri hontan? Iaia horrokorrean, Ricardok igual letra bat bialtzen zian, mailin bitartez, o WhatsApp bitartez, o batzutan bai melodia batzuk, eta ni askotan bultatzen dizkion, pista batzuk, igual elektronika pista batzuk, nik abesten gainetik, bere melodia, bere letrak, eta horrela junginan lan egiten, banatuta, nik Donostitik eta beha getxoz, eta, pandemia guti ingaitunen, elkartu ingea, eta batzutan bai saltatzen dut konfinamenduan. Behakin eteko, oso rudi geunden abukatzeko, edo abesteko, edo azkenen, horrela ebili gea, mantxo, baina azkenen bukatu egin ditugu abestiak, dena etxen grabaten ditugu, ekipo oso txikin, maitasun askokin. Gaurtik aurrea? Trampari gabe, elkarrik ikusi halko dezue. Egia da. Bueno, arratsaldean labik kontrako esaten ez badigu. Oraintxe lauak eta 30 minutu zuzenean bigarren kafean. Orain hasi da bilera. Baina guk beste bilera badauko askoz garrantzitsuagoa. Ana y el Drago single hau aurkezteko. Diskoa, Jaime, okerrez panaiz irailean izango da osorik kaleratzeko intentzioa, baina dagoneko aurrerapen kantu hau bota duzue. Diskoak
segituan entzungo dugun Ana y el Drago honen kutsua dauka, edo beste espazio batzuetara ere iritsiko zarete Lezonan limusin proiektuarekin? Bueno, pizkat teksturak antzekoak izango dira, kontzeptuak, bai, abesti oso ezberdinak daude, diskak igual 10 abesti dauzka eta aietatik igual 3 edo 4 bateria akustikoak dauzkate, ez dira elektronikoak, ez dira programatuak, baina, bueno, saiatu ingea pizkat koherentzia hori mantentzen. Entzun dugu kantua eta entzulek segituan ezagutuko dute, kantutzarra, akaso ez lehenengo entzunaldian miresten zaituen kantu horietakoa, badu hortik, baina batez ere, sentsazioa oso ondo zahartu eta oso ondo behin eta berriro entzun daiteken kanta bat dela, ze nik bizpahiru aldiz entzun dut gaur, Jaime, eta sentsazioa da gauza asko daudela hori izkutuan. Produkzio aldetik lan asko dagoela, sonidoaren bilaketan, sintetan, badagola hor asko deskubritzeko, gainera gaur egun arraro xamarra den 5 minututik gorako kantu batean, beraz, badago pixkate ez dakit mainstreametik urruntzeko joera esan daiteke, baina behintzat oso joera dominantei behintzat ez diezuela heldu horrez. Egia esan bada mainstreama edo popa popa egiten ez gara egon egiten, negabe eta estilo hau, ez da? Abestiak esaten dizu nola junbartzean, eta askotan 6 minutu baldin badia, 6 minutu. Eta dizkan abesti luzek daude, eta irratitan jartzeko luzegiak. Bueno, gure irratsaio hontan gure gara xelebre xamarrak eta batzutan mainstreametik urruntzeko arazorik ez dugu eta oso sorik entzungo duten zulek segituan, baina azken galdera bat eta arriskutsua da. Jaime, badauka pixka bat McEnroetik, ala beharrez Ricardo Lezon badago kantu hontan. Badago zertxo bait Tulsaren tekla, elektronika, sinte giro horretatik. Eta badago zerbait oso intimoa. Niri gaur lehenengo entzunaldian ekarri dit gogora eta akaso egia da, bere heriotzaren urte hurrenean oso presentari garela ukitzen Raberrio eta bera saiontan ere entzun dugu, baina Berrio unibertsuatik pixka bat etorri zait burura. Presente dago Rafa Berrio bezalako artista bat zue biongan, edo kasualitate hutsa da eta nik paralelismo egin dut? Bai, Jaime? Ui, galdu dugu. Bai, galdu dugu, Jaime, galdera... Barkatu, eutziet mugikorra. Lasai. Entzun duzu galdera, Jaime? Bai. Pixkat kasualitatea. Bueno, biok ezagutzen dugu, baina, lehen gugunen kasualitatea esan nion Ricardo, Rafa Berrio, kriston poeta honatzen, eta zantzian, ez iaia ezagutzen, jarri barde etxean, jende guztiak esate dit, bai antzekotasun hori daukagula. Azkenen, netzat, nire ikuspuntuz, biak daukate poeta faceta hori, ez da? Azkenen, beraien eskusa, iaia abestia da. Askotan igual, letra bakarrik defendatu egiten da. Eta nire ustez, Ricardo berdinak gertatzen zaiola. Askotan, bere letrak asko landu egiten ditu, eta askotan, igual melodia ez gutxigo, baina ez da beratzat hain importantea. Eta netzat, Rafa Berrio hori izan. Posten gara, izu, paralelismo hontan zerbait edo norbaitekin mintzat bat egin dugulako, eta Jaime Artetxe limusin, mila esker, guretzat artetxo hartzeagatik, eta orain bai, kantu honen 5 minutu luzetxoiek entzongo ditugula. Bigarren kafean, Ana y el Drago, Lezon eta limusin, Lezonan limusin proiektutik, zuekin. Jaime, mila esker, eta ea tarte luzego hartzen dugun, iraietik aurrera diskoa bosorik aztertzeko. Eskerrik asko zuei. Izan ondo, aio. Tarde de sol, de un domingo sin feria. Solo y en silencio, por el jardín botánico y sus caminos de tierra. Al borde de tus grietas
La vieja fuente de lágrima y hiedra. Asoman tus ojos, ramas y sombras dibujan tu trazo. Desde el campanario doblan las campanas lo que estoy pensando. No son ramas retiro, son los brazos del instante. Alzando hacia el cielo el trofeo de encontrarte. Lezonan Limusin proiektu berri ari gara ezagutzen bigarren kafean, eta hau, euren aurrerapen kantua Ana Jeldrago irailean, ondo bidean Ricardo Lezon eta Jaime Artetxe Limusinen proiektuak ikusiko du argia. Ba, aldakizu nola bizi daiteken urazpian? Ba, entzun. Keep calm and bigarren kafea. Zuei ze okurritzen zaizue egin daitekeela urazpian? Igeri. Ai, ni beste gozatu kurtu zeitu. Zea raroa, inigo enun espero. Zea raroa, Euskarari gabe Nafarroa. Apnea. Apnea. Espainiako txapeluna dugu Euskal Herrian. Bai. Zakit. Jo, espero nun inspirazio gehiago. Ze, gaur egun egia da... A ber, urazpian gauza, daitezkela. ikus daiteke
eguzkiaren izpiak nola piramida ezetzen diren edo nola zabaltzen diren Adibidez. uretan zehar eta horre kamarakin bali mazabiltza urazpian oso goza politak harrapatzen dira, argizpiak murgiltzen diren horretan, batez ere oso sakuntasuna ez bazara. Edo Titanica bisitatu dezakezu. Edo agian garai bateko zibilizazioen arrastoak ikusi Edo arrantza egin, baita. edo beldurra pasa. Ari Bai, gara, Ze batzutan lainoek eta zeruan dauden gauzek itzalak sortzen dituzte, Bai. eta zuzabiltza hor erdigerien erdibuzean, eta errepente azpitik gauza ilunak ikusten dituzu, eta... Bueno, orduan, eskarmentua kasute, zuek urrazpian, Noski. pixkat. Xoxe. Ba, egia da, gaur egun urazpian gauza asko indaitezkela, baina lurrean, egia da, askoz gauza gehiago egiten ditugula, Hobeto moldatzea gara behintzat. bai, lurrean bizi gehalako. Bino, badakizue gizakiok ez dugula gure etxea behar bezala zaindu, eta laizter etxeza datu berko gara. Bai. Eta, bueno, naiz erotu, Osa, diodanak, zentzua euki padauka. Larrialdi klimatikoa, larrialdia da, egoera benetan larria delako. Berotegi efektua pairatzen ari da mundua, eta atzera bueltarik ez dituzten gaitzak eragiten ari gara gizakiak. Adibidez, Artikoa munduko beste edozein leku, baino 2 aldiz azkarrago ari da berotzen. Aldaketa azkar honen ondorioz, hartz polarrak ezin dira egokitu eta habitata galtzen ari dira. Zientzialariek kalkulatzen dute 81 urtetan hartz polarrak guztiz desagertuko direla. Benetan. Bai. Baina ez hori bakarrik. Aurreko udaran inoiz ikusitako temperatura altuenak erregistratu ziren Artikoan, 0 gradu azpitik egoten diren lekuetan, 38 gradu izan ziren. 2020 urtean ere ozono geruzan zuloa agertu zen Artikoan, eta Errusiar zirkulu polarrean 21.000 diesel erregaitona isuri ziren dieselbiltegi bateko ezbehar baten ondorioz. Honekin batera, Erresuma Batuko Harley Zentroko ikertzaile talde batek adierazi zuen ozeanoetako izotza 2035 urterako desager daitekeela. Duela 127.000 urte inguruko desizozte garaiko baldintza beretsuan omen dago Artikoa gaur egun. Esan nahi dut, larria da egoera, ez? Hola, dena arrapaladan botata nahiko larria ematen du egoerak. Oso. Ba, gauzak horrela daudela, ozeanoek 30 eta 60 zentimetroko gorakada egin dezaketela adierazi du munduko meteorologia erakundeak, MMEak, eta 20. mendean 15 zentimetro hasi ziren ozeanoak, eta egun dagoen egoerarekin, hau, larritu ingo dela esan du MMEak. Itxasertzetik bizi diren bizidunen 40%ari eragingo dio bizigaren mende honetan. Baina, bueno, ez da ezer gertatzen. Lurra suntsitzen badugu, oraindik ere ura geratuko zegu. Eta hori ere dagoeneko suntsitzen hasi garen ez, orain arte bezala jarraitzea besterik ez daukagu. Izan ere, gizakia jaioa da, ingurumena zaintzeko garaian ez ikusiaren egiten. Ez denak, ez gaitut ezago ondo esana, ez da? Ez gaitut. Gaitut ez da existitzen, baino... Baina kontzeptu hona da. Baino Lat Salvadorrek erabiltzen du, beraz guk onartzen dugu. Oso ondo. Ba, ez gaitut denak zaku berean sartuko. Baina egia da, orokorrean, ba, gizartea nahiko desastrea dela, horrelako gauzekin. Baina, pandemiak ekarri badigu zerbait ona, izan da asko jetxi zela kutsadura munduan. Isuritako CO2aren maila asko jetxi zen, konfinamenduaren eta jarduerak ez egitearen ondorioz. Baina, dagoeneko itzuli gara berriro ere, utzi genuen puntura. Denbora aiskar berreskuratu dugu noski. Ariel, listen to me. The human world, it's a mess. Life under the sea is better than anything they got up there. The seaweed is always greener in somebody else's lake. Beraz, Dream about
hauek kontuan hartuta, ez da erokeria, egunen batean itsasazpian biziko garela pentsatzea. Ui. Hain zuzen ere, zientzialari asko ari dira gizakiak urrazpian bizializateko teknologia garatzen. Badaude dagoeneko laborategiak, itsaso barruan, bertan beraiek sortutako, ez dakit nola esan, autobus baten tamainako laborategi antzekoak, eta, bueno, horrelako gauza asko, eta ezakizkegunak noski, beti bezala. Eta dagoeneko, hasi dira urrazpiko hotelak diseinatzen. Izan ere, Dubai eta horrelako lekuetan itsas mailak gora egiten badu, ez dute lekurik eukiko lurrean, beraz, uretan sortuko dituzte hotelak. Baina, pertsona guzti hauetaz gain, pertsona partikularrak ere prestatzen hasi dira. Adibidez, Saddam Kilani, egiptiarrak, 155 ordu eta erdi pasa zituen urazpian. Hau da, 6 egun eta ordu batzuk gehiago. Hainbeste egun pasatzeko denbora pasak ere eman zituen. Eta bertan egontzen margotzen, bizikletan ibiltzen ere egontzan, muskuluak pixka bat lantzeko. Pokerren ibilizan? Ez, pokerren ez, baina xakean bai. Ara. Jetxi zituen berarekin ere taula eta fitxak, marmolezkoak, pixatzeko, hoi da. Eta bertan egontza jolasten. Baina bere buruarekin? Ez, laguntzen egoten zienekin, guten zien arratsaldea, hori da, arratsaldea pasatzea berekin, eta, xake partida bat. Patriziorekin! Ohea eta guzti, zeukan, baina alderantziz zen. Ohea zegoen goian, berak askatzen zuen pixua, orduan, gora kasi joan, ohearekin topo egiten zuen, eta lo egiten zuen. Bai. 80 minuturo, oxigeno botila bat erabiltzen zuen gutxi gora bera. Beste batzuk ron botila erabiltzen dute. Gizonik abesti honekin. Ai, ama, abertze kontatu bat dimen Goiuriko. Zer Goiuri? Itxuen pixkate, zer gertatu zen Goiuri eta abesti honen artean? Bueno, ni txikiagoa nintzenen jonitzan oporreta gurasokin hotel batea. Eta hotelen gau baten bertako animatzaileak esan zuen, benga, hoteleko gumen arten lehiaketa bat, koreografia lehiaketa bat, eta bestia izango da, hau, Under the Sea, The Little Mermaid. Eta orduan, inberdezue, koreografia bat pentsatu, gero denon aurren egin hemen hotelean, eta bozkaketa ingo dugu, eta irabaziko dugu, koreografia horrena daukanak eta nik irabaziko. Irazi zenun? Nola zan koreografia? Ez ditingo. Inbizkia, Goiuri, streaming bitartez jarretzen gaituzten entzako. Zuentzat, zuzenean, 4:48 minutu naiz irratiaren sintonian gara, eta Goiuri ezei zarandiak umetan lehiaketa irabaziarazi zuen koreografia erakutsiko dugu. Aurrera, Goiuri. Ez ditingo. Kamara zuretzat. Ez ditingo. Beno, bale, Amaia, barkatu, jarraitu. Nik pozik entzunet bere anekdota. Bai, ez, baina pena ez dula dantzatu. Ja. Animatzen izan. Gutzi behar zaio berera. Bidean horreta dago? Maria Angelesi galetuko digu. Egia esan, urazpian egitekoen aukerak aztertu eta egin dituzte dagoeneko. Adibidez, Googleek 2022 garren urterako New Yorketik Euskal Herriraino iristen den kable bat egingo du interneten konexioa hobetu ahal izateko. Baina, ezagutzen ditugu Eurotunela, adibidez, da tunel bat, urazpikoa, eta bi herrialde konektatzen ditu, badaude gehiago. Baina, nik esan dizuet, urrazpian biziko garela, etorkizunean, orduan, lurrerako diren tunelak eta kableak guri bostaxola. Baina, ez kezkatu, nik ikusi dut zer egin urazpian. Eta ikusi dut egin bat gauza, eta zuei kontatuko dizkizuet. Gainera, gaur egun ditugun erosotasunak ez ditugu alde batera utzi beharko. Ez? Ez. Zer egin urazpian? Hori da. Adibidez, urazpian ere Instagramera gure bizitza zoriontsu eta perfektuak igotzen jarraitu ahalko dugu. Wow. Izan ere, Aquafy, asmatu dute, dagoeneko, Saudi Arabiako zientzia eta teknologiaren Abdullah Erregearen Unibertsitateko ingeniariek LED edo laser bidez mezuak bidaltzeko teknologia garatu dute. LED bitartez distantzia motzean bidal daitezke mezuak, hau da gu hemen gauden distantziaren arabera
arabera antzekoa, eta laserrarekin distantzia luzeagoan, beraz, urazpian komunikatzeko arazorik ez dugu aukiko. Baina, ze jarriko dugu Instagramen, nola postureatuko dugu? Lasei, ze benetan 11 aukera ditugu urazpian ez aspertzeko. Benetan? Sakondu. Urazpian kontzertutara joan gaitezke. Izan ere, dagoeneko existitzen da lehen musika talde akuatikoa. Leila Skovman konpositoreak osatu duen Aquasonic taldeak naturaren lege guztiei aurre egin eta urazpian musika egitea lortu dute. Eta hau da, Aquasonic. Streaming bidez ikusten ari zaretenok, ikusten duzuen nola dauden ur tanke moduko batzutan, eta noski instrumentuak egokitu egin behar izan dituzte urazpian jotzeko, baina bai. Urez inguratuta daude? Bai. Eta arnasa? Apnean ari dira? Apnean ari dira eta behai joten dira. Juna, berrez jetxi? Wow. Benetan, harrigarria. Flipatu diteit. Bai. Ze oso zen iruditzen zait gainera. Bai. Kusten ditut. Gaina, urarekin, imaginatu itxasoan. Eta harmonikoiek sonidua ere. Claro. Bada ez, pixkate Tibet inguruko ontzi eta burnizko plater gongen eta harmonikoietara ez? Entzun. Gongek ere badaukaia, baina urazpin ze pasa. Are gehiago bai. Zenetik pasako gara festara, ze festak ere izango ditugu. Izan ere, 2008ko ekainean, Chet Porter DJ-ak igerileku baten azpian emanaldi bat egin zuen. Wow. Musika jaialdi virtual batean parte hartu zuen, eta arrainontzi moduko bat sartu zuen piztina batean, kableentzat tutu bat, eta berak arrastu alizateko snorkel egiteko ekipamendua, besterik ez zuen behar izan. Publiko animatzeko mezuak ere bidali zituen arbela baten bitartez, irudian ikusten den bezala, eta festa bat montatu zuen horrazpian. My level, you're killing my vibe, need to get on my level. Time to be special. I've been loving the rush of the blood in my vessels. I feel like a rebel. Baina, ingo dugu pixka bat kultura beste modu batean bermatu. Begiak itxi dizut eta jorgan neola irutu zait. Oraindik ez. 2017an Urazpiko museoa inauguratu zuten, Museo Atlantikoa inauguratu zuten, eta bertan 300 eskultura daude, Jason Deckers Taylor artistak egindakoak, eta museo honek 2500 metro karratuko azalera dauka, eta 12 metroko sakoneran dago. Espainian kokatzen da, Karaniar irletatik oso gertu hain zuzen, eta museo hau, lurreko edozen museo bezala da. Bisita gidatuak ditu, museoaren zergatia, historia eta bitxikeri guztiak ezagutu ahal izateko, eta bi modu daude, buzeatuz, edo snorkel bidez bisitatu daiteke museo hau. Baina, ez bazara museo zalea, dituzu beste aukera batzuk. Gainera, museo hontatik ez oso urruti, izan ere, Ariadna Jafez dantzariak tango bat dantzatu zuen tango film laburrerako. Beraz, dantza erakustaldiak ere izango ditugu gure bizitza urpekarian. Izugarri jopoli eta tango aurazpian.
Eta zu badakizu garai batean dantzatzen zutela bi gizonekoek, ni badakitango dantzatzen. Erakutsiko dizut. Bai. Helduko zaitut eta egingo dugu bat biru lau bosi zazpi zortzi, eta gero zortzikoak, zerokoak, egingo dugu, bai, denetatik. Jongora, Bokara, Santelmora eta elkarrekin. Bea dantakira. Iteko tango. Izan daiteke zuen negozio propioa Urazpian? Zuk ez zaiozuko zabat goroteagari. Honen montatzen diziku kizun bat, dantzatzen tango, montatzen diziku kizun bat, dantzatzen tango, usturreko puntan, edo eta hori baiaren sakontasunean. Ez da garazori. Sakondu. Ba, bueno, hauek izan dira, pixka bat eskaintza kulturala. Baina gizakiaren historia ikusita, ba, egokitu dut pixka bat ere nere ikerketa. Amerikako estatu batuetan, Washingtonen, zehazki, badago gerra hotzeko misil biltegi bat, 33 metroko sakoneran. Hau da, misil biltegi bat dago Urazpian. Orduan, gu itxasora bizitzera goazenean ere, gerrak baditugu, izango direla seguro, lasai, munizioa, ez dago faltakota. Alabaman ere, badugu gerra hotzeko beste oparitxo bat. Laku baten erdian, Minuteman misilaren punta ikus dezakegu, suntxiketa masiborako arma da, NASAk sortu zuen 1962an, eta antxe dago, jarrita, guk noizbait behar badugu, lasai hartu alizateko. Eta mundua aldatuko dagian bino gizakia ez, Urrazpian ere egongo da etekin ekonomikoa aterako duenik. Izan ere, ura merkatuan balioa izango duten lehen gaietako bat izan daiteke etorkizunean. California Water Index indizearen arabera, egun urak 486,berrogeita dolarreko balioa du 1.233 metro kubikoko. Beraz, laizter hasiko dira kalkulatzen zenbat balioko duen urmasa bat erosteak bertan gure etxeak egin ahal izateko seguru. Eta nola ez, COVID-19arekin dena ikusi dugula uste dugunez, noizbait horrelako beste pandemiaren bat izango balitz gu Urazpian bizitzen, dagoeneko sortu dute Urazpian sar daiteken gel hidroalkolikoa. Eskumuturrean jartzen den smart erloju baten itxura dauka, eta zati laukian sartzen da gela. Beraz, horrela beste pandemiaren bat egonez gero, Urazpian sar daitekenez, bertan ere erabil dezakegu. Eta ez arduratu musikoengatik, 2008an itxasora bota genituen 1.560 milioi musikoak erabil ditzakegulako. Bakizue, berrerabilpena sustatzeko eta ingurumena zaintzeko. Egia esan lurra zaintzen ez dugu jakin, eta ageria da itxasoa ere ez dugula zaintzen. Etxerik gabe geratuko dira izaki bizion gehienak, eta gure etxea zaindu beharrean, urrengo lurra zein izango den, eta bertan nola izan eta nola bizi aztertzen dugu. Baina, bueno, lasai egon, ilargia ere beti egongo da hori ere kolonizatuko dugu, eta hori ere suntxituko dugu. Eta nire hitz egingo da, espainola edo ingelesa. Amaia Resendegiluz, eskerrik asko. Zuei beti. Zederra. Eta zuek entzuleok, ez daitezte urrutira joan, arratsaldeko 5 izateko minutu bat falta zaigu, eta guk neurri batean Urazpian jarraitu behar dugu, ze kantu berria aurkeztu behar digu Sara Zurzak, ez oildu entzungo dugu, ikusiko duzue bideo deiez edo bideo streamingez jarraitzen gaituzuenok, eta Sara Zurza ere izan da Urazpian, segituan kontatuko digu nolakoa izan den esperientzia hori. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Sara Zurza, arratsalde hon eta ongitorri berriro bigarren kafera. Arratsalde hon, Inigo. Bueno, mentxe dauzkate, Mai, Goiuri, Amaia badoa, gero hueltatuko da, eta hemen gemiltzan gorgo izan denok, zure kantu berri hori entzuten, eta zure bideo berri hori ikusten. Sara, zuk zena jago dezu, Marten bizi edo Urazpian bizi? Bueno, Urazpian ez da. Gauza bat egingo dugu, pistak emate aldera. Kantu entzun,
eta ikusi egingo dugu, eta segituan jarraituko dugu Sara Azurzarekin hizketan, baina haze bideo eta ze kantu ederra prestatu diguna. Askok badakiten hor zaren, bidestuetan zehar begiratzen, atzean beti atzean zer ote dagoen, baina inork ez daki argi hori zer den esaten. Ez oidu, jakin nahi zenuenean, noiz altxatu, ispilu horren aurrean, bizpahiru, segundu igarotzean, ez hurbildu gehiago. Gezurra ez da inoiz arnasten, buruaren engainutan engaiatzen, aurrera zuzen aurrera ibiltzen, inguruan zer gertatzen ari den ikusi gabe. Ez oidu, jakin nahi zenuenean, noiz altxatu, ispilu horren aurrean, bizpahiru, segundu igarotzean, ez hurbildu gehiago. Guau, hauxe da kantua, eta hauxe zen bideoa, Sara Azurza. Poz-pozik egongo zara, ze badakit ez, artisten artean garai komplikatuak izaten ari direla, zalantza asko proiektuarekin zerekin, hemen izan zintugun, London Weather Orkesten, zetorren diskoa, badator beste kantu bat, badator hor proiektu bat, akaso buru hauste asko ematen ari zaizuna erabakiak hartzea aldera, ez da? Bai, noski bai, ez duzia momentu berrizak holako proiektuak ateratzeko, baina, bueno, aurrera segitu behar da, ez da. Ez oildu, London Weather entzun genuenean, aurretik ere, bueno, diorim hori entzun da genuen, hor aldaketa bat bazegoen, beste norabaiterako salto bat, eta orain berriro. Sara Azurza bera, baina beste Sara Azurza bat, ez da egin nola azaldu, baina badago hortik, ez? Bueno, ez dakit, jendeak esan dite, berriro aldaketa hori eman detela igual, ez dakit, euskera zabesteagatik, edo koroak sartzeagatik, ez dakit, baina ni izaten jarraitzen dut, así que. Kantuan, bueno, eragin bat badago, akaso talde bat osatzen aritu zara, musikari batzuk ere badaude bideo horretan zurekin, Iker Lauroba hasieratik horre egonda, baina dagoeneko Aritz Lauroba baterian, Julen Barandiaran baxuan,
Einaut Gaztainaga edo Gaztain Estudioen lan hori, koruak, sintetizadoreak, bueno, elkarlanagotik, ez, talde izakeragotik edo aritu zarete azken kantu hau sortzen. Bai, nik ustete bai horretik, zuk esan dezu bezala, igual beste etxara zurzatik ikusten dela beziontan, batez ere, orain talde haundiago bat geralako, eta ez naizelako bakarri ni, edo, eta gonginan hori inauten estudioan abestia grabatzen, tipo superprofesionala, musikari guztiak oso onak ere bai, eta nik uste horregatik ere ikusten dela aldaketa. Ez oildu, zein da oildu beharrezten hori? Antxidatea, beldurrak, tankerako buruko gaixotasunak, edo, bueno, antxidatean inguruan iatzen nahi nundi, ezakitzagatik. Igual nire bizipenak kontatzen dituta beziontan, baina hauek ere ez dira usatu behar, horregatik jarri ez oildu. Bai, goi hori izan. Ez genik, bideoklipak txoratu nau. Bai, iritsi behar genuen. Iritsi behar genuen. Bale, ez jarraitu eta gero galdetuko jo, bale, barkatu niego. Segituan goaz bideoklip hortara, baina, Sara, bada zerbait niri atentzio eman ditena eta poz ondia eman ditena, eta gaur goizean Iker Laurobari idatzi diot, hori esateko, aizu jo, poz ondia hartu dut, ikusi dudalako oso nortasunetik egindako kanta izaten jarraitzen duela. Alegia, bada, euskal musika egintzan joera bat baino gehiago, baina kaso joera dominante bat, eta agertzen da bapatean Sara Zurza, ez oildu kantatzen, oso Sara Zurza izaten jarraituta, eta asko entzuten ez den estilo batetara hor bilduz, gauzak modu konkretu batetara eraman da, eta uste dut hori ere arro egotekoa dela, ez? Mantendu zaretela pixkat kolore hoietan, ez? Jo, eskerrik asko. Bai, a ber, zerbait ezberdin egin nahi nun, ez? Eta ez dut uste olako abestiak asko entzuten direnik, baina, bueno, ez dakit. Eskerrik asko. Flipatu gaitu iritsi da momentu batean estribillo hori, estribillo hortan kantuak estanda egiten du, badirudi koro erraldoi badagoela, konparazioak ez dira honegiak, baina niri personalki Morganen musika pixka bat gogoratu dit momentu hortan, zatu, wow. Eta gaina, ze ona, ez? Euskal Herrian norbaitari dela horrelako zerbait egiten, eta lortu duzu, ez? Kantuari horrelako bai, nazioartekotasun bat ematea, oso kolore eta oso jaskera handia, eta aldi berean, zu izaten jarraitze hori, ez? Kantuak badauka, ez da egin nola esan, bai, beste noiz baita aipatu dugun, ez? Souletik, gospeletik, zertxo bait, influentza horietatik orain gontan ere, ez? Bai, ez nuke esango igual oso influenzia direktua denik, ez igual London Weatherrekin konparatuta bai zela igual soul klasikoago bat, gaina inglesez eta guztia. Honek badauka, zuk esan bezala Morganen influenzia izugarria. Bueno, Morgan niretzako da, bueno, nire talderik ezakit gustokoena. Baina la ere ez nuke izango soul klasikoa denik, osea, gerturatzen da eta gustatzen zait Euskal Herrira igual tendentzia hori ekartzen egoten izana. Bai, guri ere poza mandigu horrek. Bideoklipean murgildu behar dugu, zuzendariak Nestor Urbieta eta Matxin Saldias, Matxin bera izan da argazki zuzendaria, Carlos Terreros Gazerlanetan, Irati Peluaga eta Ane San Jose estilismoan, Miren Eskizabel izan duzu horre bide lagun, Urazpiko operadorean Nestor Urbieta, Jon Santamaria Kamara laguntzaile, eta Urazpiko laguntzan Adam Kauka, Alek Maiteni eta Álvaro Smith. Eta kreditu horietan Ane Diaz ere agertzen zaigu. Lantalde ondia, Goiuri, bideoklip zoragarri bat osatzeko, Nik galdera bakarra gokat. Norbaitek itxuitez izun toaia batekin, uretatik atatzeko. Ez. Ikaguen. Baina egia esan ezen oso sufritua izan, ez ura ez egonotza. Ez egonotza. Así que naiz. Lasaiago gatzen naiz. Beno, bideoklip ederra ikusi izan dugu, hortxe
Umel, urotzetan edo urepeletan, orain jakin dugu, urazpian, bueno, ikusgai duzue, YouTubeen ikusgai duzue eta entzungai duzue plataforma guztietan, eta gure gomendioa gaur aurkeztu ditu bi kantu eta ze kantutzar eta ze bi single berezi gaur ostirala maiatzak 7 bigarren kafera ekarri dugun hau. Sara Zurza, ondo bidean urte bukararako behar luke disko berri horrek alana izenuke behintzat? Bai. Esan nahi nuna zen ez dakitela indikantze hilabetetan izango da, baina bai aurten zerbait ekarriko dut, eta zerbait sendoa. Gauzatxoak datoz. Bai, horrezati bai. Sara Zurza, mila esker, zorionak berriz, kantu ederronengatik, eta iritsi behar duenean, eta badakizumen bigarren kafean, ateak zabalik, nahi duzuenerako. Lauro bat abiok ere akustikoan animatuko bazarete, egingo dugu tartea, edo bilatuko dugu modua disko hori kaleratzen denean, ondo eta behar bezala aurkezteko. Bale, mila esker zuei. Eskerrik asko, zen ondo. Eta ez dakit guk urazpian jarraituko dugun, baina ziur nago gure urrengo gonbidatuak urazpian bizirik irango lukeela, eta urazpian ere norbait barra eginaraziko lukeela. Trebetasun hori baduela esango luke. Inguruan zer gertatzen ari den ikusi gabe. Ez Keep Calm and bigarren kafea. Ez diogu Andoni Agirre Gomezkortari galdetuko ze futbol talekoa den, ze badakigu horrek ez dakit nolako buruko minak ematen dizkiola, baina jakin badakigu futbolean ez ezik hainbate arlotan bikaine mantentze dela. Antzerki interpretazio ikasketak egin zituen, hainbate urtetan, baina esango genuke bera kalean, antzokietan, oholtzan, etxean, mugikorraren bestaldean, pantailaren bestaldean, zinemareto baten eserlekuetan, edo taurazpien ere bikaine moldatuko litzatekela. Askok telebistan aski ezaguna izan dute, telesaietan, fikzioan, saiotan, baina bere ibilbidean oso ikusgarri eta publiko handiarentzat egindako lanetatik, askoz txikiagoak direnetara ere bide hori bideratu du eta osatu du maiz. Eta gaur gurekin dugu, hementxe bigarren kafea hartuta dagoeneko eta prest, eta eskertzen diogu guretzat tartea hartu izan. Andoni Agirre Gomezkorta, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko zuen. Urazpian ere biziko zinateke. Bai, gustua. Ez naiz asko ibili urrazpian, baina nik gainera badaki beida ze lotura ona, urrazpiak irratsaio batean gaudela, balearen sabeletik, irratsaio bat zan, Radio Loiolan edo eta zu parte hartu herri irratian, Donostiako herri irratian. Eta bai, antzon saio bat, balearen sabeletik ditzen zana, Oskar Pikazok aurkezten zuena, eta emantzian aukera, pixka bat umei zuzenduriko atala pixka bat bideratzeko, eta bale baten sabelean geundenez, baleari ahotsa jarri behar zitzaion. Eta hori egokitu zitzaidan eri.
Gero etorri zen Anabel Alonso eta Pixar eta voy a hablar balleno eta hori, hori baino lehen Andonik iten zuen. Oie, nire atzetik etorri ziren. Kontatu beharko diguzuen maize, Andonita biok egin zenuten topo... Bueno, hainbat momentutan egingo zenuten, baina oso... Astapeneko abenturetan, Oso goza politietan. Batzutan elkarrekin, edo horrelako anuntzio arraruak, batzutan bakizu deitzen hasiera batez ere, horrelako lan arraruak, eta han elkartzen ginen, eta bada oso polit bat, uste dut 2001 urteko gabonetan, Donostiko Labretxa zinean, telefoniako anuntzio interaktibo bat, ez? Pantailan agertzen zen bapatean anuntzio bat, Quiere ser millonario antzeko programaren bat, eta bapatean esaten zuen, zenbat pospolok abitzen dian pospolo kajatxo batean, txin. Eta konkursante esaten zuen, komodin dela llamada nahi dut. Eta gu eserita ginen butaketan, eta... Bai, magia zen. Gu eserrikutan eserita, beste ikuslea bezala, eta bapatean, ematen genion hor jostailuzko telefono batei, eta brik, Salerrian, derrien jotzen zuen telefonoak, eta jeneak, ze da bilta. Eta azte ginen egiten ginen, eta, hitz egiten genuen pantailarekin. Zugarri politia. Dena koordinatua, grabatua zegoen, baina gu ja dana ensaiatua eta jendeak flipatu egiten zuen, hori magia zen. Nik bi galdera dauzkat. Bat, eta erantzuna bazen egiten, zenbat pospolo sartzen diren pospolo kaxan. Ez genuen hortaz hitz egiten ere, hor publizidadea egitea zen kontua. Eta bigarren galdera, zenbat pelikula ikusi zen ditu horren aitzakiakin? Ze horre goten bat zinaten? Egon ziren pelikula batzu. Eta zenbat kafe baili egin. Arratsalde luzea pasatzen genitunan, eta sartzen ginen pelikulasi baino lehen, eta gero tarte nahiko luzea genitun, pixka bat hor lasai egoteko, gure artean, gure proiektuetaz hitz egiten, edo pelikulak ikusteko. Lau aktore ginen, Andoni Nineo, Kike Biguri eta Juancho Núñez. Núñez, hoxe. Eta, karo, igual momentu batean, 8 sala ziren uste du, 7 sala, eta orduan momentu batean igual, 3 aktore batea, sala ezberdin eta ordu berean hasi zirelako pelikulak, baina gero agian 2 ordu libre. Eta orduan elkarrekin, nigo batzen ez, ze parrak, ze katxo, itzjolasekin, ondoko kafeteri, taberna guztiko ja ezagunak. Goatzen naiz, eguberri gau batean, tokatu zitzaiguna, afaltzera jun baino lehen, etxea afaltzea jun baino lehen, han egotea, eta ez da inorretorriko. Eta goatzen naiz, sala batean, sartu zala gizon bat. Epa! Pelikula ikustean, gizon bat. Gainera zen, arratsaldeko 6 eta pikotako. Ja, mundu guztia, ja familiarekin jotea. Han sartu zen, saleko zen. Guk egiten genuen publizidade hori, eta bukaeran oparitzen genuen, botatzen genuen, suposatzen zen, botatzen genuen la pelota bat, eta hartzen zuenari, egitzen zitzaizkion, patinete bat zen, patinetea edo sarrera, sarrera kelduentzat. Eta, gizonua, han bakarra. Eta nola inko dugu, eta han sartu nintzen, eta erabaki nun gizonaren ondoan esertzea. Pega inda, gobio bakarrik salan, gizon gaixuak pentsatuko zuen. Pelikula ikuste ez dator. Eta, bueno, hasi zanan iragarkia, eta bukatu zenen, esan nion, bueno, suposatzea hain pelota bota du beharko nukela, eta norbaitek hartu beharko nukela, baina tori, tokatu zaizu. Ala zeuna. Eta relajatu zen gizona, esan zuen, bueno, hemen ez datuz ni lapurtzera edo. Suposatze, baina zu imaginaz ez, horrelako egun batean, gizon bat, horrelako zine batean oso normala etzan. Ez gizona ez egoera. Pentsa orain gizon horrek kontatzen abentura bere familikoen, bere lagunekin, behin, Andoni Agirre Bozkotan nire ondoan, duela zemat urte eta zari gara. Hori da. Beraz, gaur egun grazatuko balitz, oso horrexal litzateke euskal ikusle batek esatea, hau ez dautzet. Eta orduan pentsatuko luke, hemen zerbait pasatzen nahi da, baina garai hartan etzinen nahi ezaguna, eta orduan baterez. Ez ninduten baterez. Aventura derra, Adar asko dauzka, Andoni Agirre Gomez Kortak heltzeko.
asko umorearen inguruan bizizan ditugu, Andoni. Bai. Ez dakit horrekin zenolako sentsazioak bizizan dituzun, ze umoretik kanpore lan egindakoa zara, ez hainbeste, beti ere umorea gertuago. Nahi baino gutxiago. Nahi baino gutxiago hori galdetu behar nizun, askotan igual sentituko zenuela, ez? Umoretik urruntzeko gogo hori eta beste esparru batzutan murgiltzeko, ez? Zalantzik gabe. Baina azkenean egia da, etiketa hori jartzen digutela, eta hortik ies egitea oso zaila izaten dela. Kontrako bidea, uste, erresago ematen dela, ez? Bai. Baina komedian eta ibiltzen eta humorean ibiltzen gean aktoreentzat zaila izaten da dramara pasatzea. Norbaitek aukera hori ematea zaila izaten da. Eta horregatik batzutan oso gutxitan izaten dut aukera, baina izaten dudanetan esfortzu berezia egiten dut. Egin nuen pelikula batean, goatzen naiz, pelikularen gidoia irakurri nuenean, lehenengo irakurketa egin, eta bigarrenean bilatu nituen sekuentzi dramatikoak zeintzuk ziren. Eta pelikula guztian bi nituen bakarrik. Bi sekuentzi, bizka dramatiko, bizka serio. Eta batez ere batean, eman duen guztia. Guztia eman nuen. Gozatzen, gainera ni badakit, konpartitzen dugu bai maixua, irakaslea, goindala goitala, goita bosturte, Miguel Galindo, hemen asko gustatzen zaigu azpimarratzen erreferenteak eta rolako figurak. Miguel Galindo ez dakit, Pasaian, Donostin, izandako tailerrekin, aktore asko pasa gara berezkoetatik, eta benetan aipatzekoa. Tu zan zure ikuskizuna? Bai, gaina hori izan zan, altxor bat niretzat, kriston suertea, zeren apuntatu nintzen ikastaro batera, pixka bat, ikasteko, ez naukan ideiarik, egia ez naukan formakuntzarik. Eta nik uste ikastaroa hasi genuela 6 bat pertsona edo, eta ikastaroa bukatzen zuen askotan bezala antzeslan batekin. Lugaritzeko kulturretxean antzeslan bat egite. Baina ikastaroa aurrera junala, gauza batengatik edo besteengatik, jendea ikastaroari joteari utzi egin zion. Jendea jone egiten zen, eta ikastaro bukatu genuen bik. Orduan, niretzako suerte izan zen Miguel Galindoren eskutan egotea, ni eta beste bat bakarrik. Eta ia zuretzako bakarrik. Miguel Galindo gu biontzako bakarrik. Tu, ez? Bai, tu, da. Eta lehenengo antzeslana, honetan hasten zianean esate duzu, ordu tapiko hor, estenatoki baten gainean, tekstu guzti hori ikasi behar, ni kapaz izango nahi, ni izan naizen ikasle traketxakin kapaz izango naiz tekstu guzti hori ikasteko, eta lehenengo antzeslana zer, eta bi aktorentzako antzeslana, tekstu desente zegoenan ikasteko. Eta hortik, guazen beste punta, Madrilen gaude, Music Hall, Billy Elliot, arrakastatxua, izaki zenbat aktore holtzan, antzarik, ikusgarria, justo beste punta, ez? Tudatutik pasatzen gara horrelako ikuskizun koreografiko eta atzeko taldea izugarria. Beste opari izugarri bat, beste altxorri izugarri bat, zeren, eske izan zen sorpresa bat hasieratik, bidaltzen diate mezu bat WhatsApp bitartez, produktore batek, Madrilgo produktore bat, soy productor de Billy Elliot el musical y queríamos saber si te gustaría participar. Lehenengo sorpresa izan zen, niri zuzenean bidaltzea, eta ez nire agenteari edo, representantean bitartez, eta kaptura bat egin nion mezu horri, eta representantea bidali nion, eta esan nion, zer hartu, txantxa bat bezala, txantxan bat izango norbaitean, zein ni? Zergati deitu berriatean niri. Eta total, Billy Ellioteko zuzendaria zen, David Serrano, ez dakit ez daute zuzendari nahiko ezaguna da, El otro lado de la cama, eta horrelako pelikulak egiteagatik, eta antzeon, Billy Ellioten zuzendari, eta representanteak bera ezagutzen zuen, eta berak esan zian, no, que sí, que va en serio, sí. Además, es propuesta de David Serrano que entres tú en Billy Elliot. Ni dantzan gaina ez dakit bat ere. Eta, junitzen lehenengo ikustera, esan ziaten, lehenengo etorri ikustera, eta gustatze bat zaizu, aurrea. Eta junitzen ikustera batez ere, nola zan, eta bestalde ere, nire pertsonaiak, ze punturaino egiten zuen dantza, eta zenbat dantza egiten zuen, jakiteko. Eta, dantza gutxi egiten zuen, baina montajea zan zerbait sinestezina. Osea, ni ua ikusi, eta ja,
erdialdeko atxedenerako, ja esan nuen, hau egin behar dut, hau ezin dut utzi. Bai, esan nahi nuen. Hau, abesti hau, hau dantzatzen da Billy Ellioten. Dantzatzen du Billy Elliot gazteak, Billy Elliot helduarekin, eta da pieza bat. Zoragarria. Dago momentu bat Billy Elliot gazteak egan egiten duela, kable bat truko batzuk, egan egiten du. Eta, claro, ni hori bukatu eta gutxira beste batzuk sartzen gea eszenatokian. Eta ikusten duzu mutil gazte hori, 12-14 urteko mutil gazte hori, ateatzen dela, kanpora hau dantzatute ondoren, lertuta, izerdi patxetan, arnaz estuka, increíble. Noiz bai, sentitu zara Bilelio bezala, esan nahi, ume bat boxeo betzuela nahi, eta nahi zuela dantzain, ez daki kuadriekin, edo zure errenterin, ez daki dorrelako aktore hainbeste ziren, edo... Sentitu naiz, batez ere umetan oso desberdin. Desberdinan, sentitu naiz. Nintzen, futbola gustatzen nahi zitzaion horietako bat, oso selektiboa lagunekin, eta gaina nola futbola ez zitzaidan gustatzen, eta gustatzen zitzaidan gauza oso arraroak, garai batean oso umen itzala 6 bat urtekin edo gelakide batek aitortu zian Martziano ditzen ziatela, zeren, bai, dakizkizu gauza batzuk ez dianak normalak. Marmolak zer diren, eta ez dakiz zer den, eta Martziano ditzen dizugu. Bai, oso arraroa. Baina, bueno, ipuin politasko bezala ikusi nuen, horrek ere barzuela bere xarma, eta nire identidadea zala hori ere, eta horrekin aurrera egitea, eta, bueno, ez zait gaizki atera. Nortasun, esan zengo jiru. Eta din horrekin, bazenekin aktore izatea aukera batzala? Ez nuen planteatzen nik uste. Ez dakit, beti bizi izan dut hori, bai, gustatzen zitzaidala, baina ez nintzen konstiente, hori izan nahi dut. Ez, osumen itzala, goatzen naiz, gurasoen etxean bideo bat sartu zen lehenengo urtea, 1982 zela. Olimpiaden gatik erosi zuten bideoan ere gurasoek lehenengo aldiz. Ordura arte, telebistan teatzen zen guztia, memorian sartu behar genuen, buruan sartu behar genuen, eta orduan, martes y 13ko berezi guztiak eta denak memorizatu, eta gero lagunen aurrean egin, eta hori gustatzen zitzaidan, baina batek zekien ni zerta dedikatuko nintzen heldutan. Gauza da, behin nire arreba zarrenak edurnek prestatu bertzuela antzeslan bat Luces de Bohemia ikastolarako, eta nik uste momentu hortan etxean etzola inor nitaz okupatzeko, eta amak esan zuen, venga, arrebakin ensaiora, han eserita egon, eta ez eman gerrarik, eta fuera. Eta amak gero kontatu zian ja behin telebistan hasi nitzala, amak esan zian, juntzinan ensaio horretara, eta bueltatu zinan etxera txoratuta. Eta ni batzen, bueltatu nintzen etxera, esaldia jakinda, salud en pluriman, ¿qué se le ofrece? Saludarte y decirte que tus tratos no me convienen. Esaldiak horre. Eta amak esan zuen, bueltatu zinan txora eginda. Eta nik ez nuen ez erresan, baina... Edurnek bat zeukan berea. Joen, ere ustez, Euskal Herrin denok gogoratuko dugu taberna batean, iskin batean, Andoni gazte, guain oso gaztea da guain, baina gaztea gora indik. Epa! Birala esaten dugu guain, ez? Gauza bat asko konpartitzen denean eta birala. Garai hartan ez hau bai izan zen birala, Birala, baina... Bueno, viralizazioaren aurrekarietako bat, ez? Deno kaletan, txosnetan, festetan, leku guztitan epa oso ezaguna, bapatean klik hori egiten du, eta nik badakit baia semanitan sketch pare baina eginaz zeuzkan, ez? Zerbait figurante bezala, ez errez, bale. Baina hortik aurrera idatzi zenun, edo... Ez que bai hori da, lotura dago honekin, zeren nik hau egin nuenean,
Eta oker ez banago, hau grabatzen ari nintzela, baia semanitakoak ikusi nituen basatzen, zen, ni baia semanitan, bigarren denboraldian sartu nintzen. Eta hau grabatu genuenean, ni ja oso zalean nintzen, baia semanitakoa, eta beti ikusten nuen baia semanita, eta goatzen daiz ja behin hasi zela hau emititzen, etxean nintzela, eta baia semanita hasiko da, eta piztu nuen, da sukaldera jo nintzen, eta sukaldean egola, ja entzun nuen sintonia eta entzun nuen Oskar Terola ateatzen zela aurkeztea, eta bapatean isilune bat bezala, eta ze bertatua, ze raro, joten ez telebistara, eta ikusteetan Alejandro Tejeria, Pelanas egiten zuen, sartzen dela, ni iragarkian bezala karakterizatuta. Eta Gorka Otxoa supergazte ondoan. Sartzen da, eta kamara egiteko, eta nei parodiatzen egiria. Eta gero egin zituzten parodia batzuk Gorka Otxoarekin, eta txamparrez lertzen. Eta hori ikusterakoan, idatzi egin nien, e-mail bat, kabron, parrasko egin dut, oso ondo dago, baina gutxiago parodiatu eta gehiago gonbidatu nire programara jutean, eta nik jo nahi dut, eta kasualidadea, orduan, baia semaniteko zuzendari izan zen, gero urtetan izan den berdina, Javier García Bikuña, eta nik arekin ja lan egina nintzen, paper dramatiko bat egite, precisamente, hasi berriak telesaian, nik egiten nuen kamello baten, ganbelu batena. Moises, oso txarra, eta errearazi egiten ninduten, eta nik ez dakit erretzen. Eta asko nabarizten zitzaidan, baina pausetan eta nire tontakeriak egiten dituen, eta nire alde komikoa ere erakusten nuen. Eta Javier García de Bikuñari erakutsi zioten nire email hori, eta berak esan omen zuen orduan, mutillo hori ezagutzen dut, eta badu biz komiko oso bat, igual datorren denboraldirako, etzan fitxaje txarra izan duen. Ze ona. Eta fitxaje ona, bai. Eta lehen aipatu duzuen nortasuna, zure nortasunaren eta alderdi komiko horren zati handi bat markatu du baia semanitak, ez Andoni? Hombre, zalantzi gabe, nik ez dakitzen bat, kontua galdunen, nik uste 9 bat urte izan zirela, edo 10 bat urte, han pasan ditunak. Googleek 10 dio. Lehen bidatu dut da. 10 nik edo 10 saioa. 10 zuk. 10 nik. Zuk 10. Eta alderantziz esango nuke, bai, Andonik eragin zuen bere garaian, baia semanitaren nortasunean. Hori, laguna bezala eta ezagutzen garelako. Ziurren. Oskar Terol, Santi, kriston ekipoa zegoen. Baina Andonin sartu zanean beste giro bat eman. Baina gauza da, Oskar Terol eta Santi Galdek eta Gorka Otxoak eta Alejandro Tejeriak eta hori martxan jarri zutela, eta beraiek sortu zulaten. Ni sartu nintzanean, ja baia semanitak topean zegoen. Zeren, baia semanitak lehenengo denboraldian gora berak izan zituen, eta denboraldi bukaera hortan, ja beraiek susmatzen zuten ez zituztela berrituko, eta orduan hasi ziren pixka bat gogorragoak izaten esketxekin pixka bat astoagoak, hau, total, bota ingo gaituztea, eta orduan, denboraldiaren bukaera hortan hasi ziren gora, eta udaran jarri zituzten refrito guzti horiekin eta horregintzun gora, eta hasi ginen, bigarren denboraldian, ja, toso. Gauza da, hauek, 3. denboraldian ja, horko askok alde egin zutela, beste proiektu batera, eta ni gelditu nintzen, beste 2-3kin. Fiat bir sortu behar izan zen duten lantaldea, eta estiloa ere, horregontzan bazenek arten hartatik, eta baita bide berritatik, ez? Eta gaina berritu egin behar zu, eta urtez urte, eta gu egunerokotasunari oso lotuta zegoen programa zen, eta orduan, hori, haizu, hau egiten nahi geha, baina honek jendeak hau ez du bizitzen hor kalean, hau ez da, beste gauza berri bat, beste gauza bat hor sortu ziren gero euskolegas eta Hainbat eta hainbat proiektu eta zerrendatu ditugu gaur goizean ikusi ditugu hemen, hainbat proiektu, film laburrak, film luzeagoak, denetarik, eta azkenekoen artean, Jon de la Cuestarekin egon ginen hemen Benidormen inguruan hitz egiten, eta hor ere aritu zinen, eta pixkat, euskal errealitatetik estatu mailako errealitatera ere pasatzea. Batzutan pentsatzen dut, batez ere hemengo gaurkotasunari Andoni eta politikari barre egite horri hain lotuta egonda, halako askatasun puntu bat ematen duela batean, ez, Espainiar estatuan, beste zait anonimato, baina zertxo bait lausuagoa den errealitate batean lanean aritzea ere, ez? Bai, nahi gustora ibiltzen naiz ozinetan ere, baina nahi ez dakit. Nik uste baia semanita baino lehenago banuela politikariekin eta sartzeko puntu hori, eta niri gustatzen zait hori, ez? Baina batzutan hortaz
hortik ies egitea eta presio horren menpe bizi beharrez izatea ere eskertzekoa da. Jon de la Cuesta, por cierto, ere ezagutzen dut, eta... Bai, pentsatzen dut, claro. Gure artean ibilitakoa da ere, eta... Bai, ura ere izan genuen gurean, bai. Gaina, serie horietan, Cuerpo de Élite adibidez, edo askotan hartzen dituzte autonomietako pertsonajek edo, Benidorm adibidez asko nahi gustatzen, topikoetatik ies egiten dula. Bai, baina, bueno, badaude, Badaude. Eta mantendu berrea. Baina, bai, topikoak azkenean, bueno, topikoak dira, eta gure buruaz barre egiteko balio diguten tresnak dira, baina batzutan ez dira oso fidagarriak. Claro, topikoekin muga gainditzeare oso erresa da, eta arriskutsu xamarrak ere badira. Bai, eta batzutan, eta segun ze topikoekin sartzen zean ere, arriskutsua da. Norberaz barre egitea eta norbera bere buruaz barre egitea ondo dago, baina besteekiko ja... Ari oso fina. Eta hori Euskal Telebistan bizi izan dute, gogatzen naiz kanpaina bat, zela oso norba, andaluziar bat, eta esaten zuela, nazi soso, pero soso, eta zan tipiko andaluziar bat oso sosoa zela, eta azkenean deskubritu zula, nola izan pixka bat alaiagoa eta pixka bat maz, ETB ikusten. Euskaldunek. Bai. Eta Andaluziako PP protesta egin zuen, eta iragarki hori kendu behar izan zuten. Eta guain Gabilondo dema hori izan da, soso naiz eta niri bozkatu. Eta bere euskalduna izaniko, jatorriz. Bueno, Gabilondori memeak eta egin dizkiote eta txisteak saretan, Gabilondo badaukagu Euskal Herri, badaukagu ez Madrileko jendeari esan diote, ez dago hori? Madrileko jendeari. Lasai Madrildarrak, hemen Euskadin badaukagu Gabilondo, baino sosogoa dan beste pertsona bat, Idoia Mendia. Eta Madridetik erantzunak, izan daiteke norbait Gabilondo baino sosoagoa? Bueno, eta hori alderdi berdinean, baino esan zizaio egiten nahi zu, hemen Euskal Herrian badaukagu Gabilondo bezalako politikari bat, bea bezain sosoa, baino eskuinean, eta lehendakaria da. Zer, nor baino nor batean bihurtzen badugu hau, ostra, zozometroak pauso asko behar ditu neurtzeko, Entzuten badu esango duzet pena, eta ze triste, eta... Ez bai, badakiz esango luken lehendakariak hau entzungo balu, Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Pasará, qué misterio habrá, puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá. Benidorreko zuzendaria, Jacobo Martos, Rafaelen semea da. Egitan, ostras! Beida, lotura proposan Mi Gran Noche pelikularekin egiteko, ez? Ales de la Iglesia. Karaoketara joten ginen eta kantarazi egiten ginen. Zimestekoa, Zu karaoketan, bai, gustora. Hainbeste taberna izteko modukoa, ez? Ze esperientzia Les de la Iglesiakin, nik askotan pentsatzen dut, ez? Horrelako pelikula, horrelako mobidetan, ez? Ze izenekin egingo zenuke lan gustora edo, eta Les de la Iglesia, bai... Ondo, esperientzia laburra izan zen, eta oso estresante samarra. Nik ez dakit bere pelikula guztitan horrela bizi izaten da, baina niri tokatzen zitzaizkidan sekuentziak Mi Gran Nochen oso korealak ziren, aktore asko zeuden antzartuta eta estres desente zegoen. Baina bai, oso esperientzia interesgarria izan zen, eta pena pixka batekin Alex esaten zian, teksto gehiago sartu nahi ziala eta beste sekuentziren bat edo, baina ezin, hor produktorek agintzen dute, diruak agintzen du, eta ez diote uzten, edo ez zioten uzten, noain uste pixka ibiltzen dela gehiago por su cuenta, eta ez dago hainbeste produktoren menpe, baina bai, kostata. Eta Rafaelen semea etorri zen, Benidorm seria iteko. Marto, oso tipo jatora, eta oso, gaina, gauzari ez, esatez, Rafaelen semea nola izango da, pixka bat, igual, eta oso tipo xumea da, eta bazegonan aktore bat Benidorren hasieran berak etzekiena Jacobo nortzan, edo Jacobo noren semea zen. Eta orduan, Jakobok anekdota bat kontatu behartzun, bere aitaren inguran, hori, taxi batean montatu, eta norbait, azten dela gaizkizak Rafaeletez, eta berak esan du, perdona, pero es mi padre. Eta kontatzen zuen, eta egiten du pausa bat aktoreari esateko. No, es que mi padre es un cantante famoso.
Eta ni gelditu nintzako, ai, que tierno. Esan beharrean, mi padre es Rafael. Esan nion ere, o sea, a ti no te pasa eso de tú decir, no, Rafael es mi padre, y que la gente te diga, no, el chiste es con Julio Iglesias. Y tú lo sabes. Brilla más el sol. Y me alegra poder oír tu voz. Banire ustez, ez dakit, bigarren kafea, hirugarren kafea, laugarren kafea, kafeadikto bihurtuko naiz. Andonikin gonbidatuko dugu berbein eta berriro, ez? Zuk Andoni jakizu, hemen bigarren kafe izena dugula, eta ja hasieratik intentzioak ikusten zaizkigu. Lehen kafea hartzera tortzen zarete, eta gero bigarren kaferako gonbidapena iristen da. Eta dagoeneko bigarren kafen ronda ere hasita bat daukagu, beraz oso gustora egon gara, baina urrengoan igual berandago geratu behar dugu, eta bigarren zerbeza horrako zerbait hartu behar dugu. Bi kafe netzako ja nahikoa da. Jun baino lehen bai aipatu nahet, beste estrenaldi bat udazkenen, antzeslan bat. Bai, udazkenean bion artean antzeslana estrenatzen dut, Itziar Urreta Bizkaiakin batera. Beste ekipo... Donostiko Antzokizarrean hasiko gea, irailan batetik 5 aldatzen ez bada gauza. Eta gero Euskal Herritik mugituko gea. Beraz, hortxe, hartuko dugu aukera, akaso horre antzerkiaren muinoietan murgiltzeko eurekin. Txaloren eskutik. Plazerra izango da, adi ongo gara, eta irailaren hasieran bigarren kafearen itzulera hortan, helduko diogu txampa horri. Andoniak irregon bezkorta, mila esker, baina agurtu bartzaitugu, badakizu zergatik, ez da edo zerrengatik, ez da agurtu. Hori zuk egingo duzu, guk oraindik 20 minutu dauzkagu aurretik, ze dauzkagu saionen bi emakume ez dakit garrantzitsuenak diren, hemen denak dira oso garrantzitsuak, baina behintzat askotan errealitatearen aurrean gordinen jartzen gaituztenak, eta gaur ez dut esango haserre, baina suminduta edo arduratuta edo badatoz bizi dugun egoerarekin. Kontxita Beiti eta Marimi Ugalde, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon danori. Arratsaldeon. Ez dakit Kontxita haserrea den hitza, suminduta zaudetela esan daiteken, arduratuta, kezkatuta, edo denetatik pixkat, baina uste duzuk gaur hemen maigainen jartzeko hausnarketa batzuk badakartzazula. Bai, nik uste denetatik pixkat, Bueno, ala gaude. Bai, bueno, nik esan nahi ditut burutazio batzuk, eskaera bat, eta ia zer iruditzen zaizuen eta komentatuko dugu. Ia, zein transferentzi mota dago Euskadin, ezin badutera bakia jintariek gure osasuna zaintzeko egin badien gauzak, baizik eta epaileek, eta nun galdu dira gure kompetentziak? Ze kompetentziak ditugu? Nik ez dut ikusten hemen ez transferentzirik, ez kompetentzirik, ez dut ezer ikusten. Baina Balearetan eta Valentzian ez balin bada gauzak aldatu, gauzak aldatzen dira, ordu erditik erdu erdira. Baiezkoa lortu dute, beraiek eskatutako restrikzioak, inungo arazorik gabe, onartu dizkiote, zer azaltzen da? Horin konturatuta gauden Espainire eradekiko. Baina beste askatasun bat genuela, gai serio eta mingarriak tratatzeko uste genuen. Kupo eta kontzertu ekonomikoa degulako, zerbait gehiago lortu genuela uste genuen, hasieratik ez. Baina berriz ere, dena estaltzeko dirua. Dirua eta dirua. Ekonomia besterik. Gu kontutu, Osasuna ez zegoen erabat transferituta. Ez alde zuten entzun zuek, la joya de la corona, zala, osakidetza. Bai. Ez azikoten esaten Europan osasun zaila prestatuena zela. Bai, Suitza txikia ginen. Bai. Ara da. Ikusi dugu, penagarria. Zen bazarretxe ez ote daude puntrean eskun. Nik dena foru aldundiak zirela, aldundikoak zirela, pentsatzen nun. Eta nire lagun batek, kontatu ziren, bere amarekin zeuzken arazoak eta orduan jakin nuen. Eta gero, helari askotan entzun diot.
Baina zientifikoak eta teknikoak etengabe esaten ari dira zer konbeni den gure osasuna zaintzeko. Baina jaiak etortzean baziren dena kanpora. Baina beti errua bezena. Beti errua gazte batez ere. Familiak, tabernak, eta gure gain beti gauzak okertzen direnean. Agintariak beti libre. Eta ertzaina ez aldago gauzak zuzentzeko, hitz eginez, pedagogia eginez zuzentzen dira gauzak, eta ez makillakadak ematen. Makillakadak beste gauza batzutako konpondu behar dira, eta gorde behar dira. Eta albalin bada, ez da bat ere eman. Eta txertoak, txerten historia ere, esaten hasiko bagine, zenbat kosta den fundamentuz martxan jartzea. Hau denok ikusi duguna da, eta zenbat gauza egongo etzote diren atzekaldean gu jakin ez ditugunak. Beraz, nik Euskadiko biztanle bezala, hau eskatzen dut. Jaurlaritzako parteide guztiak dimititu beharko luketela. Hobeto esateko, dimititu behar dutela. Argi eta garbi. Hori da nire eskaera. 80. Unibertsitateko irakasle batek, 80. Urtean hasi nintzen Donostian jarri zuten unibertsitate zoragarri hartan, Zorroagan, eta hau esan zigun, eta orduntxea izizien gobernuak antolatzen, orduntxe, hasierak ziren, ezta? Eta gobernuak antolatzeko garaian, zer nola egin datzan. Gobernariak gestoreak izan behar dutela. Talde bakoitzean, gestore on bat, teknikari bat, zientifiko bat. Konselari edo ministro izendatzeko hori behar da. Gobernuko batean bat zertan den jaioa jakin behar da. Eta han, balin bada, batean jaioa balin bada, ura jarri konseilari edo ministro izateko. Bakoitzak bere lekuan, Espainia ministro izango da, hemen konseilaria. Nik ez beteia beste komunitatekin eta naztu nahi. Eta Espainikin ere ez, baina bueno, hau pixka bat azaltzeko zan. Eta ze titulazioa dauken, nik beti begiratzen dut ministro bat edo konseilari bat jartzen dutenean. Eta ikusten deanen, ez dakit ekonomian mediku bat dagola, mediku eta ekonomista bat dagola magisteritzan, edo horrelako gozak eta esaten de, bueno, ze sorpresak hartzen ditut, ezta. Eta gertatu izan da, batek hiru gauza desberdinetan agindu duela, baino gehiagotan, ikusi dugu. Eta gero, gaur, hitz egin dute baiek, eta askatasuna eman digute, denak libre. Ikusiko dugu orain zeitazbietan zer esaten digun Urkullu. Nahiko nuke beste gauza batzuk entzutea. Behar bada, esaten ari nahizen guztia aldatu egingo nuke. Eta gaitzak aurrera jarraitzen du. Libertade horrekin badakigu zer etorriko da. Norberak izan behar du bere buruaren jabe, eta bere buruaren zaindari. Ni jakin nahi nuke orain zer haute duten esaten ari zientifikoak, medikuak. Hainbeste aldiz, kolako aholkuak, jatorrak eta funtseskoak eman dizkitutenak. Bueno, hau da dena, gaurko nire burutazioa eta nire eskaera. Ez dakiz ere irudituko zaizuen. Wow, ez ditu, gauza gutxi eta makalak esan ego juri? Hitz ez hitz, ados gaudela. Ez dakit hitz ez hitz, baina Marimik ere izango du, honen inguruan egiteko nabardurarik eta haren iritzia plazaratzeko. Ze ez dakitzuk erabat horrela bizi duzun Marimi edo zer gehituko zenioken honi? Bai, nik uste denok ere berdintzu bizi begula. Zergatik kale ateratzen zenakin batea, ez dago beste itzeiteko gaiik. Aizu baino zein behar dugu eta zer pasatze da txertoakin eta zer pasatze da bete behar ditegun arauakin eta neurriakin eta eske denan galdera berdina da. Eta argi ezer ez digute esaten.
Eta argitasun hori ez dagoen bitartean, aurrera jungo da, pandemia aurrera jungo zaigu. Eta gu geldituko gea, nik uste, obena, baina geldituko gea, obenak azketikan. Azkeneko filan geldituko gera. Eta nahi, gero gainetikan auzitegi gorenak, Urkulluren plana, neurri guztiak atzea botatzea, eta bea esatena izan ja, orain dela 2 egun edo, ez bezala bat ere itxaropenik aurrera emango zunik hori. Ordu nahizu zertan egin dezu eskaera hori, egin dezu beste eskaera bat edo beste fundamentu batekin edo, Ez dakit, hainbeste galdera dauzkat egiteko, esaten goazen bezala, aterako dira. Batez ere, Marimi, aurrikuspen faltak, eta jakinik, data honek iritsi bertzuela, eta ez dakit, zuek irakasleak izan zarete, akaso sentituko zarete, ez dakit, ikaslea azterketa bezperan, bat ere lanik egin gabe, bapatean hori salbatu nahirik etortze zenean, ez, irakasle gelara, konponbiderik baote zen. Ez altzen posible, aurrikuspen bat izatea, deseskalada bat egin behar balin bazen, edo askatasun ontari iritsi behar bazen, beste modu batera iristea, eta are gehiago, Europako Suitza baldin baginen, Espainiako, behintzat Espainiako lehenak beharko tegenuken txertaketa prozesuan, ez Marimi? Hori da, nik hori pentsatzen dut. Baina denbora izan dute, hori esatean ikuan, ez dala oin dala 2 egun, egiten maiatza behatzian bukatuko zala, alarman egoera hau. Orduan zer egin dute bitartean? Ez didu onertuko. Pentsatzen dut ez dela onertuko. Horrekin zer esaten diozu herritarrei. Ez errez, okerrago gelditzen zea. Zuk egin dezu niñiko konparaketa hori irakasleak eta horrela ondo ulertuko degula. Azterketa bezperan ikasi gabe eta gabeko mabitan esasten diranak. Ikasten, olako zerbait ematen du. Horrendik, gaina esatea, gainea orain egun batzuk geldituko lirateke hor garbi txurian, eta Tribunal Supremok esan arte dena, baina eta zer moda izan dugu, denok genekien bederatzean bukatzen zala hau, hau ez da broma bat, hori urriatik genekien denok. Denok genekien. Horregatik, da, orain dikan, askotza tristura hundigo ematen dizu. Nik usten minipin, eskatu zutenean kogobernantza eta biak autonomia makitzak nago zula aurrean bere neurriak eta bar, izango zute da podere gehiago, baina zer ikusi da? Ez daukatela ezkertxo ere? Espainiaren mende gaudela. Hombre, esaten dizut, ikusten da, Espainiaren ezean, Espainio oain hortan ez duzan jarraitzeko beste hilebete edo beste egun batzu, baina inok ez diokasik egin ordu, gera azkeneko monoak. Bueno, ikusten dut gutxi gora bera berdin pensatzen degula, eta nik ezakit. Jendea egongo da aurpozik, zederki, egandetik, larun batetik aurrera, kanpo edatera gaitezke, eta, egandetik aurrera, eta zederki, baina, gaixotasunik ikaragarri badago, tartean, eta jendea egitzen nahi da, edo gaizki gelditzen, eta hori da, ez da ipatzen, ez da broma, eta segutxitan aipatzen da, beti aipatzen da ekonomia, dirua, eta konprenditzen da dirurik gabe ezin daitekela bizi. Baina osasunik gabe asko gutxiago, Hori da gure altxorriko bena. Batez ere, Kontxita eta Marimi, ez da daida oraintxe, ez da askatasun hau ospatzen dugun ala ez, ulergarria da, jendeak poza hartzea, gabeko 10etan etxean egon behar ez izate horrekin, edo ulergarri izan daiteke, jendeak ondoko herriko senidea, edo ondoko lurralde historikoko senidea bisitetu izatea. Arazoa da, aurrikuspen ezak utzi duela orain, ez dakit gizartea erlaitzaren ertzean, itxasora begira, eta
eta oso ziurtasun gutxirekin, ze egia da, egongo da eromenetik ospatuko duenik, egongo da ziurrenik segurtasun saietik ertzainaren jarduna kontrolatzen jakingo ez duenik, dagoeneko ikusi ditugu gehiagikeria polizialak, hoiek ere ikusi egingo ditugu, jendearengan haserrea dago, jendearengan badago erabakiak hartu ez izanaren edo gaizki hartzen ari direnaren sentsazio hori, baina batez ere, nire ustez, jendea dauken sentsazioa da, hau, despitote badala, hau, broma badala, hau, ez duela inork serio kudeatzen jakin, eta orain momentu hontan, batean, amaiatzaren bederatzean bukatu daena gainera epaitegiak hau esan du, eta akabo. Eta uste dut oso arriskutsua dela, zilegitasun falta hori, ezta? Jendeak, sinesgarritasunik ez egoztea, arduradun politikoei ez ematea zilegitasunik erabaki judizialei dagoelako nazkatuta kudeaketa txarraren zopa hontan ibiltzetik, ez? Kudeaketek eragarri txarra izan da, baina lehenengo momentutik, esaten zigutenean maskarillak etxigala beharrezkoak, eta gero, eta orain esaten diguten, naiz eta txertatuta egon, eta maskarillakin jarraitu beharko degula, noski, hori ia etxatita da zegu ia maskarilla gure muturrean, ezta? Baina, bueno, esaten dezu, bale, bai, baina gero, zakit, bakoitzari eskatzea norberaren ardura guzti hori, badakigu hori ala dala, eta daitzen da orain arte, baina jende guztiak ez du ardura guzti hartzen, zergatik, gauza asko daudelako, batzuk umeak bidalako, beste batzuk ez bidalako, beste batzuk ez dakitelako hainbeste, ez dute situazio berdina, gauza askotan, beste batzuk ez dutelako lanik, eta morratuta daudela, eta bueno, eske situazio ikaragarria, hainbeste erte, hainbeste ere, hainbeste, eze situaziora eraman gaitu honek. Hau coronavirus demonioko hau, ez dakit, erabat pentseko, gure ardura, edo beste kere egin behar dituzte bere lanak eta bere etxeko lanak eta palazioko lanak ezaman dituzte hemen. Eta, horretarako daude aizu gauzoie denak aurre emateko. Orain ez denak beak emateko, beak behar dute ulertzen dutenan esku, teknikoaren esku, zientifikoaren esku, epidemiologoan esku. Bueno, aizu, jendeak dakina, eta horiekin egin, bilera batzu serioa, eta jarri gauzak beretokin. Baina hemen begira, jarri da, egin dituzte gobernua, Espainian egiten dituzten bezala. Berdin. Osea, sistema berdina izan da. Baina gure irakaslearrek esaten zigun bezala, bakoitzak, kartera bakoitzean, jartzen bali baditu, asko dakiten persona bat, oso desberdin eramango dute. Pentsatu, bengo ateatzen zanen telebistan zerbait esateko, gauzak esaten zituen, alderantziz, erabat alderantziz, egiten ari zirenei konparatuz, eta eguna boetan esan ere, Bai. Eta orduan esaten ez du, bengoa egon zan garaian, ez dakitein beste konturatzen ginen, baina momentu hartan, osasun gintzako karteran, zientifiko bat zegoen, eta asko zekien persona bat zegoen. Beira, momentu hartan asmatu zuten, eta segurazko, osasun aldetik horren oso ondo gindoa zen, eta gindoa zera uste genduen, baina osasuna ez da katarra zendatzea, ebakuntzak egitea, edo minbizia bakarri tratatzea, nahiz eta oso ondo egin. Beste gauza batzuk gertatu daitezke, eta hemen ikusi da, horiek ez dutela inongo ideik ere zer egin behar da horrelako kaso batuan. Kontxita, Marimi, ari zaizkigu arratsaldeko seiak hortxe bueltan hurbiltzen, eta gauza bi esan nahi izkizu eta gurtu horretik. Bat, haserre honek guztiak ez ezala gure osasun mentala suntxitu. Eta bi, pandemia honek ez ezala gure osasuna suntxitu. Zaindu biak, gu ere saiatuko gara elkarren artean zaintzen, eta arduraz jokatzen saiatuko gara etorkizun honetan.
Gaina dena bota dugu eta lasaiago gelditu. Hori da. Bikote, musio handi bat eta Willis Drummonden lehentasuna kantuarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Lehentasunak, lehentasun. Izan ondo. Bueno, mila esker, Eta kontuin. Bueno, adio. ondo segi. Horixe, lehentasun gu bagoaz izan ondo, astelehenera arte. Aio. Zaindu. Keep calm and bigarren kafea.